Grabatzen ari garen unean gaueko 10:00 berrogeita 6 minutu igaro diren honetan, Atletikek eta Rangersek San Mames futbol zelaian jokatu duten Europa Ligaeko final laurdenetako itzuliko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena zurigorrientzat izan da, eta honen bestez, zurigorriak finalerdietan, Europa Ligako finalerdietan izango dira aurten. Gogoratuko dugu, batetik Atletikek ligan Raiori irabazi egin ziola 3-1, eta Rangersek berriz Aberdeenen aurka berdindu egin zuen Eskoziako ligan binako emaitzarekin. Honen bestez, bi taldeek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Gogoratu behar baita Eskozian usnako emaitzarekin amaitu zela norgehiagoka, eta Ernesto Valverdek batetik honako 11 honen aldeko apustua egin du. Julen Agirrezabala izan da ATPan, lauko lerroa osatu dute atzealdean eskuinaldetik Oskar de Marcosek, ezkerraldetik Lekuek, Bibian eta Gerai atzealdearen erdialdean zirela, Euskarri bikoitza osatu dute Mikel Jauregizarrek eta Ruiz de Galarretak, erdipuntan izan da Oian Sanzet eta Goian eskuinaldetik Berengerre jokatu du, ezkerraldetik Nikok eta Goian Maruan Sanadi izan da. Rangersek berriz 3-4-ko sistemaren aldeko apustua egin du, ATP Barry Ferguson entrenatzaileak, ATPan Kelly izan da, atzealdean 3 erdiko atzelari Tabernierrek jokatu du, kapitainak eskuinaldetik, Sutarrek erditik eta Balogunek ezkerretik, hegaleko jokalari aurreratuak izan dira Yilmaz eskuinaldetik eta Jefte ezkerraldetik, Raskinek eta Diomandek osatu dute zelai erdia, eta Goian ezkerraldetik izan da Jaki, eskuinaldetik Txerni eta Desers izan da erreferentzia nagusia. Hala ere, hor ikusi dugu Diomande askotan eskuinaldean kokatzen zela, Yilmazek askotan Tabernierri estaldurak egin behar zizkiolako, Nico Williamsek osatzen zituen etengabeko lasterkaldia geratzeko, eta horregatik hor Rangersek arazo handiak izan ditu alde horretatik. Epailea Irfan Pelto, bosniarra izan da, Paul Van Bokel izan du barrean laguntzaile, eta polemikaz jositako ez, baina polemikarako eman duen norgehiagoka izan da gaurkoa. Hasieratik bi taldeak hozka egitera irten dira, batez ere pentsatzen zen, behar bada Rangersek sufritu beharko zuela gehiago, eta Atletikek eraman beharko zuela norgehiagokaren aginte makila, baina lehen minutuetan ez da horrela izan, oso bizi irten dira eskoziarrak, hor Diomandek jada lehen da biziko minutuetan izan du lasterkaldia egiteko beta, baina ez da inondik inora arrakastatsua izan, eta minutuak aurrera joan ala ere Atletik hasi da nabarmen partidaren kontrola izaten. Batetik Nico Williamsek jada hegaletikan egin ditu zenbait mugimendu, Oian Sanzet ere pixkanaga jokoan sartzen hasi da, hegaletako jokalariak ez, badakigu Lekue beti ezkerralde horretan zalantza handiak sortzen dituen jokalaria dela, gaurkoan gainera Rangersek erasoak egin dituenean behin eta berriz ikusi dugu nola Lekueren hegal horretatik erasoak burutzen saiatzen ziren eskoziarrak, baina ez dute arrakasta handiko zertxo ere sortu, eta 17. minutuan iritsi da lehen polemika. Hain zuzen ere, Dani Bibianek nabarmen heldu dio Desersi, nabarmen bira eman duenean, eta epaileak ez du ezertxo ere adierazi, ez da barrera joan ere, eta neuri behintzat penaltia adierazteko moduko jokaldia iruditu zait, egia esan hor epaileak akats nabarmen xamarra egin duela esango nuke, eta egin batean partidaren hasiera hori erabat baldintzatu duen jokaldia izan da. Gainera, lehenengo hori inolako zalantzari gabe. Gainera, Rangersi oso azkar hasi zaizkio arazoak, izan ere, 22. minuturako jada, Yilmazek min hartu du eta Barronek irten behar izan du bere ordez. Ia esan dena oso
azkar, gertatu zaio Rangersi, hain zuzen ere 3 minututan edo, batetik penalti polemiko hori, elastikoa ere ikusi dugu nola hautsi egin zaion, babeslea zeraman alde hori da kamiseten kalitatea eta hortxe sartzen da, baina nik esango nuke epaileak penalti nabarmen xamarra jan duela, horiek normalean adierazi egiten dira, baina gaurkoan bosniarrak ez du ikusi hori adierazi beharra zegoen. Kontua kontu, minutua aurrera joan ala Atletik jada partida kontrolpean zuela zen, behin eta berriro Rangersen area zapalduz ikusi ditugu Ernesto Valverderenak, baina arrakastari gabe, hor Oian Sanzetek aukera garbi bat izan du, hori oso garrantzitsua izan da, batez ere lehenengo minutuetan Atletikentzat, Oian Sanzet jokoan sartzea eta Mendillorriko jokalariak gauzak ateratzea eta jokoari beste bizitasun bat ematea, eta hori oso ongi etorri zaio Atletiki, zalantzari gabe Niko, naiz eta lehen minutuetan ez den asko sartu jokoan eta ez dituen lasterkaldi ugari egin, gerora pixkanaka jokoan sartzen hasi da eta Marouane Sanadi, nahiko nuke azpimarratu, Atletik era iritsi denetik partida garrantzitsuetan ipintzen ari da Ernesto Valverde, gaurkoa bezalako norgehiagoka bat ikusi besterik ez dago, zenolako garrantzia zuen itzuliko norgehiagoka, aurreko joaneko norgehiagokan usna amaituta, eta hala ere Valverde guruzetaren aurretik Marouane Sanadi ipini du, hor ikusten da zenolako konfiantza duen batetik Ernesto Valverdek eta bestetik zenolako jokalaria den. Eta hori erakutsi du, areaz kanpotikan kontrolatu dituen zenbait baloi eta aurrerantza eraman ditu, ikusten da ez dela soilik jokalari arean kokatzen den jokalaria, baizik eta areaz kanpo ere baloia kontrolatzen dakiena, bere gorputza baliatzen dakien jokalari horietako bat dela erakutsi du, eta hori oso garrantzitsua izan da lehen zatian batez ere aurkariak bere gana erakartzeko eta hartara Nico Williamsek eta Berengerrek zulo gehiago izateko hegaletan lasterkaldiak egiteko. Eta horren ondorioz aukerak sortu eta sortu aritu da Atletik, Oian Sanzetek izan ditu, Berengerrek ere izan du bat, baina azkenerako gola 45. minutuan epaileak adierazitako penalti baten ondorioz, iritsi da hain zuzen ere Marouane Sanadik berak bultzatu du penalti hori, izan ere Atletikeko aurrelaria area barruan sartu da eta nabarmen zapaldu dio atzetik Rangerseko jokalari batek, eta gero Oian Sanzetek penaltian maixuki, sutarrek, hain zuzen ere sutarri izan da penaltia egin duen jokalaria, eta gero Oian Sanzetek penaltiz maixuki gainditu du atezaina, ezkerrera bikain jaurti du atezaina eskuinaldera bota denean, eta bat eta hutsekoa ipini du Atletikentzat, oso gol garrantzitsua, batez ere lehen zatian merezi izan duelako gola egitea, inolako zalantzari gabe, baina baita ere izan den minutua izan da Rangers geroz eta gehiago ondoratzeko are aukera gehiago zeudelako une horretan. Eta horrelaxe amaitu da lehen zatia bat eta hutseko emaitzarekin, eta bigarren zatian aldaketak iritsi dira, Rangersek lehen aldaketa oso azkar egin du, Hagi kendu du, eta Nsiala atera. Egia esan Hagiren norgehiagoka agertu da, tarteka, hor Rangersek izan ditu minutu batzuk, non presioa altu egin duen, baina errealitatea izan da ez dituela, aukera garbiak sortu, aukera garbi bakarra sortu duela esango nuke, eta ez da lehen zatian izan, eta hor Hagi, sakontasun gutxi, Atletikek berehala hartu du norgehiagokaren aginte makila, horren ondorioz Rangers erabate atzealdean sartuta zegoen, horretara menturatua, eta Hagik ez du apenas aukerarik izan, sasoi batean Alavesen ere aritutako jokalariak. Eta gero, esan dugu, gaurkoan Rangersek emaitzaz gain, ez duela bat ere zorterik izan, zortea ez du lagun izan Eskoziako taldeak, eta hain zuzen ere, 59. minutuan Balogunek min hartu du, eta ondorioz aldaketa eskatu behar izan du honek ere, eta bere ordez Igamane atera da, hor ezkerralde horretan kokatu da Igamane,
eta Balogunen norgehiagoka ere ez da ona izan, orokorrean esango nuke oso gutxi agertu dela, Rangerseko erasoko jokalari oro bezala, hor izan dituzte aukerak, baina ez dute sakontasunik izan inondik inora ere, eta hortxe, atera behar izan du Balogun, atzealdeko, erdialdeko jokalaria, gainera lehen zatian ere ez da bat ere fin ibili, hor penaltiaren jokaldian eta bere ordez igamane atera du erasora jo beharra zuen Rangersek, eta horixe egin du entrenatzaileak, eta minutuak aurrera joan ala Rangersek beste itxura bat eman du, hor Diamonde jokoan sartzen hasi da, beste zenbait jokalari ere bai, Txerni esate baterako, Txerni esango nuke izan dela Diomanderekin batera Rangerseko protagonista nagusia aurrealdeko eraso horietan, azkenean Inigo Lekueren egal teorian aulenari kilimak egiten saiatu dira, baina ez dute lortu horrelakorik, eta ondorioz eskutsi joan dira, baina hor izan dituzte minutuak, Atletikek sufritu behar izan du, hortzak estutu behar izan ditu, atzealdean sendo egotea ezinbestekoa zen Ernesto Valverderen entzat, baina lortu dute hori, aukera garbi bat ere izan du Rangersek zutoinera joan dena, baina lortu dutenean gerora oso eroso jokatu dute, 74. minutuan aldaketak egin ditu Valverde, ordura arte ez ditu egin, Ruiz de Galarreta eta Sanadi kendu ditu. Ruiz de Galarretaren norgehiagoka oso ona izan da, behar bada azken hilabete hauetan Jauregi Zar bere gaztetasunagatik eta ematen ari den errendimenduagatik eta askoz ere laudatuagoa izaten ari da, baina ez esango nuke Inigo Ruiz de Galarreta ere oso denboraldi ona burutzen ari dela, lehen urtean alaxe egin zuen, aurten ere alaxe ari da, eta gaurkoan Atletiken garaipenerako zelai erdian batez ere oreka hori emateko eta baloiarekin alde batera eta bestera aurkariak mugitzeko ezinbesteko jokalaria izan da, eta baloiri gabe ere lan handia egiten duen horietakoa da Ruiz de Galarreta, eta sakrifizio hori Atletikek beti eskertzen du, eta Maruan Sanadi, zer esan honetaz, sekulako partida jokatu du, areaz kanpo ere Atletiki askotan partidaren kontrola edukitzera eraman du talde zuri-gorria, eta hori ezinbestekoa izan da Atletikentzat. Euren ordez Prados eta Guruzeta atera dira, hauek ere partida ona burutu dute, baina Prados gainera ikusi dugu erasora joateko eta inolako beldurri gabe, behar bada Ruiz de Galarreta baino aurreratuago ere jokatu duela esango nuke, eta hori gero 82. minutuan Oian Sanzet kendu eta Unai Gomez atera duela, hemen ere ez du sistema aldaketarik egin Valverdek, eta Guruzeta berriz zaio, baloi nabarmenik iritsi, eta ez du ezertxo ere egiteko betarik izan. Eta Unai Gomez atera da, esan bezala Oian Sanzeten ordez, Oian Sanzet partida batzuetan ordezko moduan aritu da, gaur titular jokatu du, eta erakusi duzen nolako mailako jokalaria den, jokalari aparta, indar handikoa, gola odolean daramana, eta naiz eta gaurko gola penaltiz egin duen beste pare bat sartzeko ere aukera izan du, horrek esan nahi du beti hor dagoen, hor kokatuta dagoen jokalaria dela, eta inolako zalantzari gabe oso jokalari beharrezkoa, funtsezkoa Atletikentzat, eta Unai Gomez atera da, horixe, normalean minutu asko ere azken partidetan ez dizkio ematen Valverdek, baina bere lana ongi bete du. Eta 84. minutuan Txerni eta Diomande kendu ditu, esango nuke Rangerseko bi jokalari honenak, Bagrami eta Danilo Pereira irten dira, hauek ere ez dute zertarako betarik izan, Rangers jada ondoratuta zegoen, Atletikek oso defensa ona erakutsi du, eta hor saiatu direnean jada akituta zeuden Rangersekoak, eta hain zuzen ere 80. minutuan, jada 10 minutu falta zirela, hortxe Oskar de Marcosek zer diraketa ipini duen. Oskar de Marcosetaz ez du hitz egin, baina aurten hartuko du erretiroa, eta benetan ikeragarria da, eta aztertu beharrekoa da jokalari honek izan duen ibilbidea. Benetan oso oparoa, zenbait postutan jokatu du, bai erasoan, bai zelai erdian, bai atzealdean,
eta denetan ongi funtzionatu du, benetan entrenatzaile denek berekin kontatu izan dute, eta Ernesto Valverderekin ere bere azken denboraldian titular izaten ari da, norgehiagoka garrantzitsuen, eta beraz jokalari handi baten aurrean gaudela ezin daukatu, eta gaurkoan erakutsi du gainera 80. minutuan zenolako erdirak eta ipini dion Tabernierrek ez du usaitu ere egin Nico Williams atzetik zetorrela, eta Atletikeko arribitxiak buruz maisuki errematatu eta atezaina gainditu eta kanporaketa istea lortu du. Gero esan dugu aldaketa hauek etorri direla, Diomande eta Txerni, eta 87. Niko berak kendu du eta Berengerrek ere partida ona jokatu duela esango nuke, oso profesionalidade handikoa, hor eskuinalde horretatik behar bada ez du Nikok izan duen protagonismorik izan, baina beti hor dagoen jokalaria da, eta Niko zer esan, partida handia jokatu duela beste behin ere, gola egin du gainera, gol erabakigarria, eta Atletikek honetarako nahi du Niko, horrelako gauetarako. Eta Besga eta Jalo atera dira, hauek ere ez dute aukera handirik izan. Esan bezala, Pi eta Huts Atletikek finalerdiak jokatuko ditu, oraindik aurkaria zehazteke dago, eta gure aldetik besterik ez.